Partidu garrantzitsua zen atzokoa Osasunarentzat eta ezbehar batek ia hil edo bizikoa bihurtu zuen. 12. minutuan Osasunak Betisi gola sartu ziola ospatzen hasi ziren zaleak eta orduan Armaietako Burdin-esia apurtu eta hainbat lagun erori ziren. Futbolaren historian baten baino gehiagotan gertatutako atzokoa bezalako istripuen mamu beltza sadarren pausatu zen une batez. Tentsioz eta urduritasunez beteriko uneak bizi izan ziren. Pertsona batzuk han bertan hartatu zituzten Gurutze Gorriko eta Sos Nabarrako kideek. Zauritu asko baina zorionez inorez larri. Gehienak sadarreko erizaindegian bertan hartatu zituzten. 6 eraman zituzten Iruñeko 2 ospitaletara eta une honetan soilik pertsona bat dago ingresatuta hanka hautsita. Kalte larririk ez baina sustoa gainetik ezin kendurik zebilen jendea. Ikari galant hartu dugu, bai, aurrak barruan daude, nahiko ondoan gainera. Baina, gero gainera badakizu interneta eta horrelako kasiotan dana blokeatzen da, eta... Gola sartu dugunean, joan gara denok animatzera, eta, claro, bagauden jende pilo bat, eta... Ez dakiz egatik erori da baia, eta, jarretu dugu animatzen, ez dakit. Y estamos todos sentados, menos los de los bombos, que estamos siempre de pie animando, y la euforia, pues igual la euforia de meter el gol, se ha venido toda la gente contra nosotros, y se ha caído la valla. Hemos hablado con ella, que ha pasado mucho miedo, que se le ha caído todo el mundo encima. Futbol zelaian berriz, Patxikuñal Osasuna taldeko kapitainaren laguntza behar izan zuten jendea lasaitu eta esia konpontzeko. Jendea asarre eta beldurtuta baitzegoen. Azkenean, atzerapen handiz, partiduari ekin zioten bi taldeek, zoritxarrez Osasunak ez zuen lehen mailan geratzeko helburua bete.